Kaixo, Unai Zamora naiz, eta gaur honetan Korea landuko dugu. Prest gaude, guazen, eta mugitu etxean. Oso no? Lehenengo ariketa, beroketa pixka, bai? Zubia egingo dugu. Poliki-poliki, arna hartu, aldakade ikurria gora. Arnasa bota, eta bera, bai? 10 errepikatzen, 2 serie, berotzen pixko bateko. Prest gaude, guazen, 3, 2, 1, ja! Ondo. Bale, ba? Bueno, lehenengo serie eginda, 2 serie dira, bai? Horretu, negaren ez konzentratu, begiak itxi, bai? Arnasarekin kontaktuan jarri eta poliki-poliki mugimenduak egin, bale? Gozen, bigarren seriea. Igual bat, berdin berdin, 3, 2, 1, ja! Bale, oso ondo. Bale, ba. Hurrengo ariketa, bai? Horrengo honetan, zubia, berdin, bakarrikan orain, hanka bat aurreruz eta airean, bai? Botako dugu hanka bat aurrera, eta airean mantenduko dugu, bai? Zubi posizioa igo, eta den mantendu 2 segundo, 1, 2, eta jaitxi. Bestea, igo, 1, 2, eta jaitxi, bai? Hemen ez, aurrean, bai? Bueno, ba, 10 errepikapen, 3 serie. Prest, 3, 2, 1, guazen. Vale, oso ondo, bai? Uso zuten bezala, tenemos cubia, gero izquierda, tenemos cubia, gero izquierda, bai?
Eta oroitu, nik begiak izten ditut, bai? Konzentratu egoteko. Arna sartu, gora, bai? Begiak itxi eta konzentratu. Lehenengo seria eginda. Lehenengo, goazen joan berekin, prest? 3, 2, 1, ja! Oso ondo. Hala. Azkeneko serie egitzen zego, bai? Oroitu. Ez hemen, bai? Hemen, poliki, mugimendu suabeak, lasaiak, mantsoa, bai? Arnaz onerekin kombinatuz, bai? Guazen. Azkena, 3, 2, 1, guazen. Vale. Oso ondo. Bale da. Bigarren ariketa, bai? Mugimendu lateralak edo abdominal lateralak, oblikuoak lantzeko, nola? Bizkarra beti ondo apoiatu, bai? Lumbarra ere bai. Eta bendik, arnaz hartu, bota. Hartu, bota. Hartu, bota. Bai? Bost mugimendu alde bakoitzera. Bat. Bai? Bost egin arte eta deskanso. Bai? Bi serie egingo ditugu. Prest gaude? Bera. 3, 2, 1, guazen. Eta bera, oso ondo, wow. Oroitu bai, arnaz hartu, bota. Hartu, bota. Ez da jarraian, bai? Hemen, gelditzen da pixka. Ben, prest gaude. Ben, guazen, bigarren seria, azkena. 3, 2, 1, guazen.
Abdominalak, pixajoak, abdominalak, pixajoak. Habe ba, urrengo ariketa, bai? Uzkurdurak, nola? Hemendik hasiko gara, bai? Hemen egun ezala, eskuak airean, hemen egun ezala, bai? Enborra bai, pixkat igota eta lumbarrak ondo itxatxita. Hamarreko beste pixe gehiago ditugu, hemen, bat, bi, hiru, ez gara errezkoa honeak iristera, bai? Honean, nahikoa, mugimenduarekin ja lantzen ari dira, bai? Bale, ba? Prest gaude? Hamarreko bi, hiru, bi, bat, goazen! Oso ondo! Eta horreitu, arnasa, beti, bai? Arnasa bota. Hartu. Bota. Hartu. Bai? Eta errepikatzen, zata zizkigu agarikan. Prest. Hiru. Bi. Bat. Enborra gora eta mugitu etxean. Eta ama, guau! Oso ondo! Bale, ba! Urrengo ariketa! Plantxa estatikoa, baino, hemen! Bai? Plantxa plantala, baino hemen! Bai, kronometroa beharko dugu, bai? 30 segundo, hiru plantxa. Bai, descansua, gutxi, 10 segundo. Prest gaude? Pega! 5, 4, 3, 2, 1, goazen! Arnasa, bale? Arnasa eta konzentrazioa. Hamar segundo. 5, 4, 3, 2, 1, bale, oso ondo. Prest, 5 segundo. 4, 3, 2, 1, goazen ja. Hamar segundo, aguantatu. Bost, lau, hiru, bi, bat, ja! Oso ondo, prest! 5 segundo, azkeneko plantxa. 4, 3, 2, 1, goazen ja. Arnasa, horritu. Segundo. 5, 4, 3, 2, 1, bale. Oso ondo. Azkeneko ariketan sartuko gara, bai? Lumbarrak landuko ditugu. Orain honetan, kuadrupedia posizioan jarriko gara. Bai? Hemen, eskuriko esku altxa eta ezkerreko hanka. Arnasa hartu, bota.
esku bakoitzarekin eta 3 serie. Bai? Prest gaude? 3, 2, 1, goazen. Bale, oso ondo. Hemen ere gutxi 10 segundoko atsedena. Venga, guazen, atope gaude. 5, 4, 3, 2, 1, guazen ja. Horitu, arnasa eta konzentrazioa, guazen. Vale, oso ondo. Wow. Venga, azkena. 5 segundo, azkena eta bukatzen dugu eta estiramentua guazen 4, 3, 2, 1, guazen ja. Vale, oso ondo. Bueno, ba, estiramenduak, oso ondo. Wow, biharra kojetak seguro. Wow. Bueno, ba. Guazen pixak bizkarra estiratzera, bai? Beti bezala, buruz bera, ipurdi atzera, eta besoak aurreraka, arnasa hartu, eta botatzerakoan, besoak gero eta aurrerago, bai? Venga, guazen hor. Vale, oso ondo. Poliki-poliki, buelta ematen dugu, bai? Lumbarra pixka relajatu. Poliki-poliki. Venga, oso ondo, Vale, eta bukatzeko ja. Bukatzeko. Abdominalak, bai? Aldaka barrura, beranak apoiatu. Eta gure gorputza gora, bai? Edo atzera. Wow, nola notatzen ditudan nik abdominalak. Beharra agujetak seguro. Venga, arnasa. Venga, eta 3, 2, 1, eta listo. Oso ondo. Bueno, ba, espero dut koreko klasea gustatu izatea. Eta bueno, ba, hemendikan ikusiko gea. Animo, espero dut disfrutatu izatea. Eta oroitu, mugitu, etxean.